Esan ohi dute nekazari batzuek antzinako egunetan hizketan zekitela txakur, katu, aizeri, otso, ardi ta ipuietan ateratzen diran abere nahiz hegaztiak. Baina gutxi dira hain eroak. Laster igarriko dioe <clears throat> adartxoetan dagoela fruta, ta honi oratu behar zaiola, adartxoa baztertuta. Azkenerontz dauden ipui izneurtuko edo bertsodunak ez dira nereak, ta bai nere osaba zerbait ezagunari hartubak. Aitu diot ondo dakian bati, ipuin horiek izango dirala guziz onak ahaztu erasotzeko nekazarien etxeetatik ipui oker ta zatarrak, nola sagar ederrak ta diru berdinean saltzen daudenean baztertuta saldu ezinda gelditzen diran sagar min ta motelak. Nork txori gerezi txatarrai begiratzen dioe dauzkanean esku batera gerezian poilak? Deritzat ez dala ahaztutzeko kontua euskararen edertasuna, abere ganadu ta hegaztien izenetan. Ez dira naski izen huts nola nahiko ta nahiaz beste gabe asmatuak erdaldunik gehienen gisakoak. Goazen ikustera zer esan nahi duen izen bakoitzak isildu ditezen euskarari gaizki begiratzen dioenak ta erderatuko ditut. Aizeria, raposo, aire pestífero o maligno. Sugea, culebra, sin fuego o frío. Zein ederki esaten dan frigidus latet anguis in herba. Muskerra, lagarto, el esquivo, de musu okerra. Otsoa, oilots oitxoa, lobo, el de los altos o montañas. Artza, oso, el de mucha o gran garra. Katamotza, tigre basto, gato serio o respetable. Zakurra, perro grande, de fuerte ladrido. Txakurra, perro menor, ladradorcillo.